ikastaro bat, urte dugu neukiretan esperientzia kontatzea, hauzen unha de bilabetek ikastaro bat, eta, bueno, hori xe. Azteko, bueno, aukeratu dut irudi hau, pentsatu zelako horien, izan daitekela asko, ba, onainak irakaskuntza ez dagozen ez duten asko, ba, eduki dezakete irudia, eta, ba, irakaskuntza da, bueno, ordena gaitu zikidez egiten dana, pertsona aurpegi gabeko irakasle bat, ola pertsona da, eta pantailaren estantetik dokumentu bat eskaintzen dizuna, ez da? Baina, bueno, esperientzik erakutsi dit, ba, hori zala, ez da, edo, irakaskuntza, hori bai, no, desente gehiago da. Eta, bueno, lehen eta nire esan dituen, euskara dure dituen lorakak irakasle, ez da? Ni berez ez nahiz irakaslean, ez ikasle bat, eta ez esperientzik zau izan dut lehenko esperientzia, ez bakarrik ondain, ez eta irakasle bezala. Ni komunikazioan dutak dato, ikus-entzunezko komunikazio graduatak ikasita, eta horten egin behar baita ere master bat komunikazio korporatiboan, eta esperientzi profesionalari dagokion ez ere, gehien bat kasetaritzan abitu nahiz, prentsa idatzean, eta gero baita ere azken ikortu edetean, enpresa bateko komunikazio teknikari misa bat, sare sozial bat duratuz, edutu digitalak, prentsarekin harremana, eta eta, bueno, hortean ikusi nuen nuen duk irakasle bilatzen dintzela, zorena programako ikastaro bat emateko, irakasle ingidea dutako formakuntzareko ikastaro bat emateko, eta, bueno, momentu dutan dola lan gabezin dion, ba, nire buru aurkeztu nuen, eta aukera kentzuten, ez? Eta, bueno, pixka bat horrela momentu nintzen dut dutan, baina, hoxik irakasle bezala, aurretik lan esperientzerik izan gabe. Eta, bueno, egia esan, bai, ikusi zartu nuen erronka bat izan zen, eta, bueno, gustura egin nintzen dut. Eta, bueno, nik ematen den ikastaroa izan da, ordako ez egiten da, blogekin lehenengo kursoak hizkuntzen geletan. Ikastaro honen helburuak izan dira bat ez ere, ba, alde batetik ikasleei blog bat sortzen erakustea eta blog horretan sarrerak egiten erakustea, eta beste batetik blog bat emateak jokeen erabilera didaktikoari buruz hausnartzea. Izan dut esaten duen zera, zan pixka bat duzututa, izkuntza erakusten duten irakasleen. Izkuntza bat klasean, ba, blog baten bidez, nola obeto erakutsi edo denon artera, denon artean ez nartzeko. Ikastaroa izan daia bitekoa, hori eta magoz konduta banatuta, eta erioko unea online, eta gure plataformaren bidez. Eta, bueno, ikaslea, esan gara da horreko eta deitegi horzen azala. Notera zientizkuntza irakasle, baina batzuk bain gara esan akustu zuten, osatu bat zelania, euskera, euskal horreko lesbioten ditakoak, adibes lagin ditakoak, eta, bueno, batzuk blogekin lehen dik ere esperientzia zeukatenak, eta ia eskolan blog bat txartatu da zeukatenak, eta, bueno, pixka bat ezagutza sakontzera zentuzenak, eta beste batzuk inoiz ere blog baten idatzi ditutenak, ez da? Ordu, bueno, taldeneko betere ofenua. Eta, bueno, zer lan duen ikastaron, ba, lehenengo azten bat teoriak irasi ginean, ba, zer lan blog bat, eta eduki teorikoak, ez puntzara bidatzeko blog ez zau bat dituzten, eta bat, baina gero eman nahi izan dut ikuskuntu praktiko ikastaron, bai, ez zer elogaita magoztu dugia, eta lehen duen pixka bat, ba, guinera konetza. Ordu jarri garen estetik aurre, eta zer bat dutzak, bere bloga sortuzun. Jarrai bidatu nahi dituen eta bat, eta hiek ez bat dutzak, bere bloga sortuzun, irugaren astean ja blog hori elikatzen hasi zian, eta, bueno, lehen Anelek komentatzen ez da, Moodle askotan dara kanpamento baso, baina hortik eratea bagarri bagula, eta, bueno, nik uste dik astean lortan pixkal dutu dugula, zeren, bakoitzan nire blog asortu ondoren, blog guztien linkak elkarra natu benitu ikasmen artean, eta ikasmen momentu hori sartu dira, eragai ikaskidean blog eta, ikustea zerrik ez dutuen, ez zerretzen egiten, eta hori oso aberrazan egin izan da, zer hori behin artean egitikek eta sortzen ziren. Zatko, eta ikusi den erikaskide bat, jarri duela blogean PowerPointan eta nintu egu dutak eko horkoz bat edo horko. Ikusi ez egiten den blogak oso itxura politia horre, eta egiten nahi dut eta. Bueno, oso aberrazan egin izan da, behar ikartzen asko ikasen dute. Eta, bueno, gero dago gara ikasten dira, pixka bat hausun hartu genuen, ba, ikasle motivazioa eta nola lortu blogen bidez, eta ari azken ebasten, izan da aste hau, baina ikastaro izten, entregatu dute azken produktu. Lehen abele komentatzen metodologia hori jarraituz, ba, azkeneko produktu da edo, eta eta ikastaro bat urtak, ba, bueno, bere proposamen didaktiko jatzi da izan du, no, nola txertatuko duketen blog hori biraien ikasten eta. Gero esan baita ikastaro zehar, foroek izugarzko garrantzia dut dutela, erketa gehienak, izan dira bideratuta edo, bai, beraien blog horretan edukiak sortzera,
edo bestela foruan beraien ausnarketa partekatzen da. Azkenen helburua zalako ikasleek ere bata besteak handik ikastea, bata osmino bastak bata besteak ausnarketak irakurtzea, eta ideiak ez dara nahi. Nintzen behar pixka bat eduki hori, baren esan duten ez dara, pedez lebatzea den bat egiena, ba, beraien arten, ikasketa kolaboratzen hori dutatzen. Eta mudeo plataformak horretarako aukera honesken dugu esan. Bueno, prozesu horretan ere gana zen izan da, bueno, ikastea batzen jarri horretzuka, nirena prestatzea eta diseinia zertan, ikostatu ditut eduki, kariketak, egituratu ditut denak, ba, mudelean ikastea egituratzeko modua, batera osagarria egitu eta bat, eta, bueno, gero buru buru lan nire, ba, asko lagundu diate, ba, plataforma bertan ez da, ikastea hori ez du dula ematen, egitura ematen, eta plataformara egokitzen. Hori jautzi genuen da horretik ja iaia prestatuta, deira iaia ikastaroa batxan jartzeko, eta hori ikastaroa zean egin izan, da, bueno, pixka bat ikasleen gana bideratzen, ez? Gokora gaztea, jo, ba, berdian, dutatzen da bideoaren gaia, bueno, bihar kentraga balako zer da, nazkakitzer, pixka bat bideo horretan bideratu, doi dere beraien akiteta zuzendu, feedbackak bidali, feedbackak pertsonalizatua, bakoitzari, ba, zer horretu dezakez, zerrez, abeti, tono positibo batera berriz eta animatuz, motibatuz, pixka bat, ikaslea motibatu, jarraipen egin bete ere, ikusten baren norbait hartzen gelitzen zala, ba, sanezi, ba, gogoratu segitzea, eta ba, hori zena pixka bat dira ez, ba, hilabete honetan eduki duten ikastar horretan, ba, bideratzea behin gana. Eta, bueno, zer erronka ego topatu ditut da online ikaraskuntza dut, ba, bueno, lehenengoa, ba, ikastar hasi horretik jokan kezka bat zan ez, ze azken finen, ikastar honeko xerorea duzen, ze zan, erakutsi da nuen endore dut online plataforma bat, eta horretarako beste online plataforma bat erabili, ez? Eta erakutsi da nuen blog bat nola erabili, horretarako Moodle erabili, eta jo, esate hori ez dut ez ari pixkan ikasle dira, abstrakto xamar nahi dena. Baina, bueno, egia esan ondo, ondo konpundu dira, ze, bueno, horri aurrenteko hartu nuen erabili hori izan zen, bideotutoriala grabatzea. Grabatu ditunen bat bideotutorial, nire ordenagailuko pantailan, ba, blog bat nola sortu esplikatzeko, blog baten sarrera nola egin esplikatzeko, eta da, ba, alderdi teknikoa lantzeko, ba, nire pantaila grabatu nire hautsarekin, eta horiek egon ditu gudu ez bat erformara, eta egia esan oso mozun zen bat irute ez da, baina ikasileek ere, bueno, urre hori zuzkaren eskura ez da, ez da gauza bat egin bat kaskaten esan eta gero jaurte ditu nana, bide horiek bat zuzkaten, eta entzintu bat zuzkatenen, ba, bat zuzkaten dara, jo. Orduan, ba, oso mozun zen bat dute. Beste arron gara zan, jo, ikasleik bat du pertsonalizatua emateko gai izan duna ez ez, zeren nik irakasle bezala ez, baina ikasle bezala bai egin izan ditu beste ikastaro batzuk online, eta beti pentsatzen da. Seguro irakasle ez da alpala ideak ere guzein gara, ez da dut kodo hori zen zerrenda bat eta kito. Eta egia esan dut dut ditu, ez, ez. Osa, ja, lehenko astea putatzeako, banekin, ja, zein zan hori ikasle ezkina, zein, ba, igual egitzen zan azkereko gara arte etxoiten, eta egia esan, segitu nire ditu zen ditu, ez, horretarako, Moodle hartzen da narrazik zorek ikarra laguntzen du, baina aparte, bueno, ikasle bat duzatzen du gara, eta nahi zetan gara egitzen segituan hartzen zaio martxan. Bueno, lehen esan bezala, talde oso heterogena zen, ikasketa maila oso oso orientatu zian, esperientzikin, esperientzi gabe, eta beste kezka bat nukena zen, ba, hoxe ez, ba, nola lortu denen maila respetatu zaten egitea. Eta erabaki nuen zuen nola izan zen, ikastar honeko oinarrizkoa izatea, edo nobintzat nik landuko genitun gaiak eta derrigorrezko aniketak nahiko errezak edo denok jarraitzeko modukoak izatea, baina, bueno, jaren dikaren esperientzi pixka bat zeukaten atzen, material osagarria eskintzea, eta gero, unio horrek poloan galderak egiteko aukera ez da. Gainera, nola bakoitza dut egin bloga sortu zuen, ba, bueno, bakoitza zuten mailaren arabera, nik esikitu gira nahi zan, bakoitza bi sarrera egitea, baina, bueno, maila gehiago zeukatena, ba, nahi adien esarrera egiteko aukera dut dute, edo blogean nahi adien esartxeratzeko eta nahi adien garatzeko aukera dut dute. Orduan, bueno, alde horretatik ere ondo funtzionatu du, zen, bueno, esperientzi gutxi dut zenbatena, no, minimoa egin dute eta kitxo, baina, bueno, ikasi dut zerbait, eta esperientzi gehiago zenbatena, baina dut dut aukera, ba, bueno, bai, hausun hartzeko blog horren erabileraren inguruan, eta baita ere blogean, beraiek nahi adina proba egiteko, eta dut zen dut zenbatena, nahi galdetzeko eta sakontzeko. Eta, bueno, ba, gero lehen ikaskuntza dutena, ba, hausik lehen esan dutzen, ez da, ez dauka ez mua fizikorik, eta denbora garena ez, eta hori gaur. Eta hori eta laburutan konektatu dago talde, eta azkenen
nekare bat izan dio, bere burua egin bat pixka bat ez da, zer, bestela bihurtu daik hori, ba, goita goruko lan bat, eten egin garen, eta, bueno, egin detela izan da, egunean pare bat aldi sartzen nintzen, bego dutzen eta gatzalean, eta ikasle galderak erantzuteko, eta zelden zarmantzak argitzeko, eta gero iaste egun bat dobi hartzen ditu, ikasle den aste horretako ariketak zuzentzeko, eta feedbacka bidaltzeko. Eta, bueno, uste dut dut funtzionatu dut da, azken finean galderak eta hogeita lagor duen barruan erantzuten saiatzen nintzen, eta ikasleek ere ulertzen dut ez da, zeren segitu adibidea oso zaila da, ikasle guztiak langileak direlako, eta hori gara, ariketak egiteko unea hartzen dute edo gauean, eta beste gurutan ez da, baina ondo gurutu dute pixka bat dute gurean erantzutea, eta bueno, hoxe. Eta, bueno, lehen jakas kontzak ditu nagoen taiak, ba, asko, jarri nahi dituzen dut ez da, ba, bakoitzak horren dut dute niak gureatzeko aukera, ba, gehien bat hori xe, zer gure zuen ez da, ekasle guzti, pirakas lezian, orduan, seguro nago, unen izan ez hori, duzutela aukera ditu dutiko ikastaba behiteko ez da. Eta ez dira, bakar, nik ere, nahan kontaginatu dut beste sukuzetzi den beste lan batzukin ez da, hori badaukera bat bai epeira egintzat eta bai niretzat, ba, bueno, ikastaro beste gauza batzukin kontaginatu alizateko eta posible egiteko duna korrega egitea. Eta, bueno, bero esan da, karri gara ikasteko aukera, dut egitea lan modu dira dinkor batean aztekatzeko modua, eta, bueno, asko. Baina, bueno, remarkatu nahi dut bazan, ikastaro honetan gila nabitu nagoena da, ikasleen arteko kooperazioa. Elkarri nola laguntzen dioten, ez? Askotan sartzen ditzen ikasgela forora, eta ia nik erantzutarako ikasleko eta beste erantzun zioten. Eta horrek ikara gara egitu nago egun dago espero, eta bai, ba, joe, ba, aurrera egin dezake, eta beste ikasle batek erantzutzen zion, eta elkarri ikara gara lagun duiote, eta elkarren blogetan ere, iruzkinak egin dituzte, jo, ba, zein dira nago dut duzu, nik handean ikasle gara egin dituko dut, ez dakizuek, eta bueno, ba hori ez da nahi zelan egin izan eta nahi zelan batzen dut bakoitza punta baten nago eta ez dut elarramanik izango, gero egia esan ikaragarri ikasi dut elkarren artean eta egia esan ikastaro gehiago gara egin artean. Ez da nik materiala jarri dut, baina gara egin izan dira horrela egin dutena. Eta hoxe, honekin amaituko dut, ja? Eta hoxe, bukatuko eta ziren hasi den irudio horrekin, esateko hori ez da, ez da, irakasko erbiztaren, ez dut kastuna bat apein gabekoa materiala eskaintzen duena, zerbait bila gore bat da, eta hori izan da nire esperientzia, eta balorazio oso positiboa dela. Eskerrik asko.